Ongi etorri Euskaltzaindiaren hiztegiari buruzko tutorial honetara. Tutorial honen helburua Euskaltzaindiaren hiztegiari probetxu ateratzen ikastea da, eta Euskaltzaindiaren hiztegiaren xedea berriz euskarazko hitzak txukun erabiltzen laguntzea. Hiztegira jotzen dugunean, askotan hitzaren esanahia zein den jakitearekin konformatzen gara, baina hiztegik askoz informazioa aberatsagoa dute. Begira, Euskaltzaindiaren hiztegian kontsultak egiteko sartu euskaltzaindia.eus webgunean eta hor ikusiko duzu hasierako orrialdean hiztegiak atalean Euskaltzaindiaren hiztegia esteka. Esteka horretan klik egindakoan azaltzen zaizu Euskaltzaindiaren hiztegiaren orrialdea. Honek nola funtzionatzen duen eta hiztegiak zer eskaintzen duen ikusteko, lehenengo bilaketa bat egingo dugu eta hitz horren inguruan ikusiko dugu ze egitura duen hiztegiak. Aukeratuko dut hitz bat. Katu esate baterako. Klik egin ondoren hau azaltzen zaigu. Katu artikulua edo katu sarrera. Horren barruan hainbat informazio daude. Ez bakarrik definizioa, beste gauza asko ere bai. Adibide honen bitartez ikusiko dugu edozein artikuluk duen egitura. Hemen ikusten duzu goian katu hitza letra beltz lodiz eta horren azalpenean sarrera jartzen du. Katu hitzari buruzko informazio guztia daukan artikulu osoa da sarrera. Eta horren barruan ikusten dugu 1, 2, 3, 4 atalak. Horiek zer dira? Adierak, esanahiak. Katu hitzak esanahi bat baino gehiago du. Horietan lehenengoa da ugaztun txiki haragi jalea, denok ezagutzen dugun animalia. Bigarrena da suarmetako kakoa. Hirugarrena da arrain bat, katu arraina esaten zaiona, baina katua ere esaten zaio. Eta laugarrena bizkaierazko hitz bat, mozkorraldia adierazten duena. Adiera bakoitzean, zenbakiaren ondoan iz jartzen du. Horrek esan nahi du hitz horren kategoria gramatikala izena dela. Hiztegian badaude izenak, adjektiboak, aditzak, adverbioak eta abar. Kasu honetan, adiera guztien kategoria izena da. 1, 2, 3 eta 4 denak izenak dira. Kategoriaren ondoren ikusiko duzuna definizioa da, alegia hitz horrek duen esanahia kasu bakoitzean. Ugaztun txiki haragi jalea, etxekoa, atzapar zorrotzak ileleuna eta begi luzaranak eta distiratsuak dituena. Eta gero azaltzen da hemen, kasu honetan, bizidun badelako taxona, izen zientifikoa. Felis catus eta Felis silvestris, bi espezie genero berekoak. Felix generokoak, bata catus eta bestea silvestris, espeziekoak. Bata etxeko katua eta bestea basakatua. Eta gero hemen daukagu ikus basakatu. Horiei erlazioak esaten diegu. Izan ere, badute zer ikusirik katu hitzak eta basakatu hitzak. Horiek zer dira? Sinonimoak, esan nahi bera duten hitzak, ez nahita nahi ez. Hiztegian, erlazio bidezko lotura duten hitzak batzuetan sinonimoak izaten dira. Beste batzuetan antzeko esanahia dutenak, edo justu kontrakoa dutenak, edo antzeko ezaugarriren bat dutenak. Bigarrenean, definizioak dio suarmetako kakoa. Alegia, tiro egiteko sakatu behar izaten den hori. Eta gero, hemen dauzkagu adibideak beltzez eta letra etzanez. Esate baterako, katu beltza, zuria, nabarra, etxekatuak eta kalekatuak, katua miauka ari da, beti haserre, txakurra eta katua bezala, katu borroka. Horiek, adibideak dira, benetako erabileratik jasoak. Euskaltzaindiak hainbat iturritan argitaratutako testuak biltzen eta aztertzen ditu hiztegia lantzeko. Gero, hemen ikusten dugu, katua sakatu adibidea. Hirugarrena, katuarraina, horrez dugu jarri adibiderik. Eta laugarrena, mozkorraldia, ordialdia eta adibideak. Katua ederra zeukan, aita semeak edan da daude, aita katu handiarekin eta semea ere bai. Horren azpiko botoian azpisarrerak esaten du. Horiek zer dira? Horiek, sarrera honekin, hau da, katu hitzarekin sortutako beste hitz batzuk edo kombinazio batzuk dira. Gero azpian, OEH, HBO, lexikoaren behatokia, 20. mendeko korpusa eta EHA estekak ditugu. Euskaltzaindiaren beste hizkuntza baliabideetan zuzenean konsulta bera egiteko estekak dira horiek. OEH estekan klik eginez gero, adibidez,
OEH-en, Orotariko Euskal Hiztegian, katu hitzari buruz esaten dena ikusiko genuke.